Badakizue aktualitate tarte honetan bestelako eran dakarkizuegula ez dakit, egunerokotasuna, informazio mundu honetan zer dabilenan eta hemen eta Tasio filma. Kanesera helduko omen da, menderdi beteta zenbait ukitu digitalekin berriz ere Nafarroako heroi anonimoa, oraindik ere gaurkotu daitekeena eta akaso gaur egungo erritmo bizia beste erritmo batera ekartzen lagunduko diguna. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Zaharre badakite, nondik datorren sua. Adinekoek badute eta esperientzia eta horretan Pepe Mujika gaur ere albisten, nola ez? Badakizue gaitza duela, baina gaitza baina gehiago gogora ekarri digu bizitzeak, ondo bizitzeak zen nolako garrantzia duen eta horretan ez emateko amorerik. Zaharre badakite, nola mugitu lurra. Tasio, tasio, bailalo despacio. Tasio, tasio, bailalo despacio. Tasio, tasio, bailalo despacio. Tasio, tasio, bailalo despacio. Erritmo hauek laguntzen dute, beste patxada batekin egunari begira jartzen, eta bai, lawfare, zenbat auzi, krisi politiko, eta aurrera begira zenbat eta zenbat galdera zintzilik. Batzuri behintzat erantzungo diegu, guztiei ez, baina izue goxoki eta pausu sendua manda noski baietzenen kolpez-kolpe antenatik eta asteragoaz ongietorriak. En la Edad Media educaban a la gente que la vida era un valle de lágrimas, había que portarse bien porque la posta estaba en el paraíso. Bueno. Ez dugulako mundu katoliko apostolikorik nahi guztiontzako behintzat, ezarrita edo derrigortuta. Gogoan hartuak ditu Pepe Mujikak berak duela mende batzuk muturreko bizi baldintzak eta bizi labur kaskar batek bazuela, nolabaiteko saria, aberatsak ez zirenen kasuan, edota ez dakit, apaizak ez ziren gainerako guztien kasuan. Zenbait arrasto oraindik ere heldu dira gaurko egunera, baina biziraun baino, bizi egin behar da. Eta bizi horren alde borrokatu baita ere, misioak, helburuak, balioak, ezkerreko izateak mundu hobe baten bila eramango gaituela, eta zeinen garrantzia duen, ondokoa zaindu eta ez azpian hartzea. Yo pienso que ahora tenemos que luchar por mejorar nuestra vida y vivirla con la mayor intensidad posible. No aplastando a los demás, sino conviviendo lo mejor posible. Bat baina gehiago, akaso Pepe Mujikan orden ez dakizuela, aitortzen du, eta elkarrizketak ikusiko duzue dozenaka badituela, bazuela edo baduela halako abantaila txiki bat. Estatu txiki baten buru izateak eta munduan halako baldintzatzeko gaitasuna ez izan da, askatasuna ere baduela aske hitz egin ahal izateko. Aitortu zaio edonola ere Pepe Mujikari bere ibilbidea eta oraindik ere bere hitzak eragina badu gure zorionerako. Tira, Pepe Mujika ikusiko duzue txapela eta guzti jatorri euskaldunak ere baditu, baina guztiaren gainetik uruguaiarra, ezkerrekoa eta militantea bere bizi osoan zehar ez dugu ahaztuko hamarkada zenbaitzu pasa zituela espetxean giltzapetuta. Gaitza badu, baina gaitzari aurre eginaz heriotzari ere bere garrantzia eman nahi izan dion ezkero. Estoy aquí de paso, yo soy un pasajero, no quiero llevarme nada y usar el mundo de sincero. La vida es un devenir constante.
Dentro de ese devenir, gotita de agua, granito de arena, hacemos lo que podemos y lo ponemos ahí. Algunas cosas nos salen bien y siempre nos queda una cuenta de sueños que teníamos que no pudimos concretar. Estoy aquí sin nombre, sin saber mi paradero. Me han dado alojamiento en el más antiguo de los viveros. ¿Qué queda en usted el comandante Facundo? Queda la misma preocupación de justicia social, de mejor reparto de lo que hay arriba de la tierra. El comandante Facundo era medio ingenuo. Si quisiera regresar, ya no sabría hacia dónde. Pregunto al jardinero y el jardinero no me responde. No hay individuos insustituibles, hay causas insustituibles. Y siempre hay un hálito colectivo. Tú te mueres y eso es importantísimo para ti. Y si yo me muero, es importantísimo para mí. Pero el mundo sigue dando vuelta y la vida continúa. Ese es el mensaje más glorioso de la naturaleza. Oiga, aquí no hay nada, no ha pasado nada con esos jueces. Y en algún momento habrá que examinar también cómo se debe regular los vigilantes, dónde está la inspección. Iruñe, Astitz, Gabon argiz, galdera trampa batekin zuzenean bagoazkizu, lawfarei buruz hitz egingo dugu gaurkoan nola ez, utziko diguzu, Gabon esan da, beste hitz bat zuri paso ematen, zer modu zaude ondo? Gabon, ongi. Entzun duzue, lawfarrak mahai gainean, kazetariak honezkero zenbaitzu zakit, urrats bat ematera usartu dira, Podemosek urrats bat gehiago, Irene Monterok badaki ondotxo, lawfar edota jazarpen juridiko, ustez juridiko hau zer den, edonola ere, urrats bat gehiago, baita Montero andereak ere, eta proposamen zehatza, Alderdi Popular alde batera utzita, Euskal Herrian eragin zuzena duen, botere judizialaren kontseilu nagusia berritzea, eskuina alde batera utzita. Nosotras ya hemos presentado en el Congreso esa reforma de la ley para garantizar la renovación del Consejo General del Poder Judicial sin el Partido Popular, que es cómplice de esa estrategia golpista de la derecha judicial y mediática. Iruña, Astitz, sare sozialetan zenbat meme bersio ikusi dugu Sánchez nola itzulikoen kongresura, ikusi dugu Sánchez superheroi bezala, ikusi dugu Sánchez era hainbatetara, asunto edonolare auzi benetan serioa da eta lawfare delako kontzeptu honek akaso, kasu honetan meme gintzatik haratago utzi du arrastoa, jende jabetu da, zeinen arazo larria den hau? Bai, nik uste dut, memegintzaren kontu hori iruditzen zait oso interesgarria izan daitekela, nola horrelako egoera, krisi egoera politiko eta sozial batean, ez? Akaso gaur egun sistema kapitalista krisian dagoela ez dago zalantzarik eta nola jendarteak egiten duen horri aurre egiteko umorearen bitartez kasu honetan memeak erabiliz sistema politiko osoaren kritika edo nolabaiteko gertakarien jarraipena, ez? Eta horrek ematen du, ziur nago tesi baterako, baina horretan ez gara sartuko, eta bai iruditzen zait oso interesgarria dela kontuan izatea eta kontziente izatea. Aspaldi da, fake news hitzaren berri izan genuela, eta gaur egun fake newsak daude edonon, bai irakurgai eta baita ikusgai zein entzungai ere. Gauzak honela, era ezberdinetara, baina analisi gardenak edo fidagarriak bilatzeko ahalegina ere egin behar da. Faku Diazena ezaguna da, antzokiak betetzeko gaitasuna du, baina sare sozialetan milaka ikustaldi, 1,5 milioi bazituen orain egun batzuk, orain ere kopuruara aintzat hartzeko izango da. Zenola aztertzen dute lawfare sistema hau, epailerik gabe funtzionatuko eluken lawfare, hitzak ondotxo dioen bezalaxe?
Me imagino a Ayuso diciendo, ¡ey! Solo faltaría que todos los jueces fueran amigos nuestros. Y entonces le dicen ellos, no te lo vas a creer, Isabel. No te lo vas a creer. Iruñe, ez duzu sinetxiko, benetan, badirudi enkargatuta ere ez zela posible izango, edo bai. Zenbaitzuk, ahots batzuk eta lehen hitz horietan entzun dugunez, ikuskaritza bat eskatzen hasiak dira. Zenbaitzu, Sánchezek berak 2004az geroztik lawfare baten biktima dela esan du, aurreratuaz, Alderdi Popularrak senatura joan araziko duela, bere bikotekidearekin, Begoña Gomezekin batera. Iturri fidagarrietara jotzeak garrantzia badu, akaso adin batekin hedabide batzuk ezagunak zaizkigu, baina posible da, diluitu egiten dela informazio iturri horien identifikazio gaitasun hori? Eskolan erakutsi beharko ote litzateke? Bai, nik uste dut eskolan eta edonon etxean ere erakutsi beharko litzateke eta gertatzen dena da gaur egun informazio pilo bat, informazio uholdea jasotzen dugula, estimulu pilo bat, eta, bueno, hola pixkat adierazgarria niri iruditzen zait, eskuin muturrak zenolako eragina izaten duen bere edukiekin adibidez TikTok plataforman. Gaztetxoendako eta Facebook plataforman ja edadetuagoa den jendearen gan. Eta nola jakin edo nola konprobatu informazio iturri bat nola bait fidagarria dela, pues lehenengo eta behin ikusi. Osea, ikusten dugunean mezu bat, bideo bat, audio bat, oazen ikustera norena den. Nor den mezu hori ematen duena, eta nor den mezu hori publikatzen duena. Zentzu horretan. Bai, Iruñe. sartuko gara profiletan eta ikusiko dugu informazioa. Normalean deskribapen bat dago enlazeak. Ja, pixkat gehiago harakatu nahi baldin badugu, ikusi dezakegu nortzuk jarraitzen duten, nortzuk azkeneko 10 mezuak, publikazioak, eta nik uste dut hor ja ideia bat egingo dugula. Ez dugula oraindik ideia bat egiten googleatu, guazan googleatzera pertsona edo entitate horren izena, eta hor ja informazioa izango dugu seguro. Gero, garrantzitsua da ere, mezu hori, osea, jasotako testua, bideo, audioa, ikustea ze kontekstutan eman den. Ze askotan ateratzen dira bereziki klipak, ez? Eta jartzen dira beste kontestu batean, adibidez TikToken, eta jartzen diote testu bat de, begira zer esan duen, adibidez, Ibai Llanosek. Eta pixka kenduta politikari kontua, ze bada leku guztietan eta azkenean da, bere kontekstuan izan daitekela Ibai Llanosen kasuan bere zuzeneko batean esan duena, demagun elkarrizketa batean Otxandianok esandakoa ateratzen duzu kontestutik eta baduzu nahi duzun mezua, zuk nahi duzun bezala bideratua, editatu beharrik gabe. Lehen agian gehiago tiratzen zen editatzera, eta gero gaur egun hau ez dut ikertu, baina ziur badagoela tresnaren bat, aukera ematen digula ikusteko ea adimen artifizialaz sortutako eduki baten aurrean gabiltzan, izan argazkia, izan bideoa, izan testua edo audioa, edo bestela egon beharko luke, zen ikuste dut kazetari guztiek beharko luketela. Minimo horrelako tresnaren. Gauzak honela, informazio iturrietara jo ahal izateko beti ere hedabideak kontrastatu daitekeela eta hortara arreta pixka bat jarrita, eta kontrastatutako hedabide horiek ere informazio bakoitzari zenolako erabilpena eman diezaioketen. Hori esan dezakegu, gauza zaharra dela, tira, Gernika duela ia mende baina gutxiago bombardatu zenean, gezurra izan zen nagusi frankismoaren hedabideetan, naiz eta jakina zen abiazio italiarra izan zela bombardaketa eta txikizi hori eragin zuena frankismoaren mesedetan edota zerbitzupean. Denbora agortzen ari zaigu. Badakit aipatu nahi zenuela batetik Sánchezen basket jokaldia izan dela, ez xake jokaldia, baizik eta basketarena, ez dakit azkar batean baduzun azaltzerik, zen izan den jokaldia? Bai, denok, suposatzen dut jakingo duzuela
Pedro Sánchez saskibaloi jokalaria izan zen estudiantes taldean, eta normalean politikariei egozten zaie xake jokalarien bizioa izatea, ez? Pues, xake taula eta mugimenduak egitea, joatea irabazten, jaten piezak eta aurrera egiten. Baina Sánchez, eta hau da, isa plataforman askotan ikusi dudan nola baiteko paralelismoa da, bera ez daukala ikuspegi hori, baizik eta saskibaloi jokalari batena. Taulan jokalari gehiagorekin jolastera ohituta dago, mugimendu impredezibleak egitekoak direnak, orduan, kontua ez da kontrolatzea etorriko diren mugimenduak, baizik eta baloia kontrolatzea, eta zu izatea baloia duena. Gauzak honela, tarte txiki-txikia dugu, baina akaso sare sozialek ere eraman gaituzten beste marko batean aritzera ere, non geratzen da euskara, ez dakiten nazio ikuspegia, euskal komunitate digital horiren non geratzen den, saltsa honetan, oso Espainia hartuta, akaso Nafarroaren eguna ospatu da. Nafarrok arro beste urte batez, baduzu zerbait esateko, Nafarroaren eguna, akaso Nafarroa bukoliko bilakatu nahi duten horretan, egia da irudiak neko bukolikoak direla, baina aldarrikapena neko gaurkotu da, ezta? Bai, nik uste dut, zuk esandakoarekin dena erranda dagoela, ja. Iruñe, erran azken hitz batzuk, mesedez, osasuna emakumezkoak hau ere ez da asko nabarmendu, ez da? Lerroburu gutxi ikusi ditugu edizio digital batzutan bai, Nafarroko edabide batzutan, baina aizue, osasunako emakumezkoak lehen mailara berriz ere itzultzeko aukera dutela, zirrikitu hori zabalik, garrantzia emateko unea hemen duzu, Iruñe, etzazu aukera galdu, zure azken segunduak dira eta. Bai, lehenengo aldia litzateke igotzen dena, askotan ja saiatu dira, baina igande honetan atxaletan badute playoffaren lehenengo partia jokatzeko eta irabazteko aukera, espero dezagun irabaztea eta ja bueltan hemen Iruñean ere berriz irabaztea eta horrela lehenengo mailan beste euskal talde bat izatea eta horrela nire familia gustora eta pozik egongo da, ze Osasunako neskak lehenengo mailara igotzen direnean zin egin nuen bezala Osasunako klubeko kidea egingo naiz. Osasuna, entzun, Iruñe artide dut, txiste txarra. Iruñe astitz, eskerrik asko, beste behin ere. Datorren astean gehiago eta hobeto, Osasunako irudiekin, agur esango dizugu gaurkoan. Zuei, Gabon! Dago euskararen bizi berritzea. Adierazle asko ari zaizkigu esaten, gauzak ez dabiltzala ondo. Egindakoa kolosala izan bada ere. Orain arte egindakoa eginez, ez dugula aurrera egingo. Ez daukagu denborarik noraezean egoteko. Erreakzionatzeko unea da. Eskala handiko jauzia egiteko garaia.
Eta jauzi hori egiteko uholdea, mobilizazioa, maiatzaren 18an Arabako hiriburuan Gasteizko exekutiboa Jaurlaritzaren egoitza nagusiaren inguruan izango da manifestazio hori, ahalegina egin behar delako euskaraz bizi ahal izateko, euskaraz lan egin ahal izateko, euskaraz azpidazteko, euskaraz ekoizteko. Gaurko kolpez kolpe antenatikati begiratu ezkero ikusiko zenuten erdal hizkuntzak zen olako eragina duen sare sozialetan eta eguneroko bizitzan, eta ahalegina egin behar dela euskarazko informazioa, zuzenekoa eta hainbat iturritakoa izateko. Tira, deia luzatu dute kulturarloko hainbat erakundek, eragilek, hainbat eta hainbat dira gidoia aldatu ekimenarekin batekin, eta maiatzaren 18an aldaketak eskatuz Jaurlaritzari mezu zuzena bidaltzeko bilduko direnak. Ez baita Jaurlaritzako atal bati dagokion kontua baizik erabat zeharkako lerroa eta euskal ikusentzunezkoen zinemagintzaren eta sare sozialen digitalizazioaren aroan ardatza den gaia izango delako. Baina horretarako etxea sendotu behar dugu lehenik. Aisialdian eta gure bizitzetan duten garrantziagatik, bestelako kultura eta ikusentzunezko politikak behar ditugu. Euskaran ardaztutako Euskal Irrati Telebista behar dugu. Premiaz. Eta EITB Zaragoko hizkuntza politikak. Zinema eta plataformetan euskarazko eskaintza duina bermatuko dutenak. Horregatik, Eusko Jaurlaritzari eta EITB-ri eskatzen diegu. Gidoia aldatzeko euskararen alde. Kultura eta ikusentzunezko politiketan euskara erdigunean jartzeko. Lagunduko aldiguzu bidea egiten? Denon ardura delako etorkizuna marraztea. Maiatzaren 18an, ezinbesteko zita dugu Gasteizen. Eman bide garai berriari, eman bide euskarari. Zatoz. Nola mugitu lurra, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio. Doinu atseginak badira, ez diguzu edukatuko eta baliatuko ditugu noski Canneseko nazioarteko zinema jaialdian izango dela mende erdi eta gero Montxo Armendarizen Tasio filmea. Ez dugu ahaztuko ez, euskara zinemagintzan duela hamarkada zenbaitzu nolako presentziaren jabe bazen eta zenbat urrats eman diren, akaso nahiko apurrak izan direnak. Ez da hori bakarrik, Tasiok zer nolako erreferentzia garatu zuen eta heroi anonimo gisa Euskal Herriko azken ikaskina izango ote zen, baina bestelako bizimodu bat, bestelako komunitate baten azken arrastoak eta garai berrietara urratsa gerra osteko garai horietan. Euskal jendartea digitalizatu da, aldatu da eta horren aitzakiapean ukitu batzuk izango ditu, gaurkotu egingo dute digitalizatu eta bertsio mejoratu horretan, laster izango dugu pantalla handian Tasio, esan da bezala. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Basotik entzuten da, danborraren soinua. Zaharre badakite, nondik datorren sua. Eta esango duzu, Tasio filmeko atalak ez dira hauek, eta Patxi Bizkertek bai, menderdi gehiago du, bai, antzematen da. Ondo konserbatzen da, baina badakizue,
adinak bestelako jakinduria bat ere uzten omen du, zenbait zuren kasuan behintzat, eta hemen horixe kontatu nahi du Guarinba talde nafarrak. Baditu 3 urte abesti honek, baina ikusten duzue Tasio gaurkotu honek zer pentsatu ere utzi digula baita, abestiak berak ere, oinak lurrean jarri eta goxoago, lausoago, edota beste erritmo batean dantzan aritzeak beste alduntze bat atakarrela, eta aizue, planteamendu filosofiko honekin, auzi filosofiko honekin pentsatzen utziko zaituztegu, ezaztu bihar maiatzaren lehena dela, segi pentsatzen, kalera ateratzen noski, eta gu ostegunean hemen izango gaituzue bueltan kolpez kolpe antenatikat noski baietz, zuei esker, hemen egunerokoan gain pasatu izan da. Basotik entzuten da danborraren soinua, basotik entzuten da danborraren soinua. Zaharre badakite, nondik datorren sua, zaharre badakite, nola mugitu lurra. Tasio, Tasio, Bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio. bailalo despacio. Basotik entzuten da danborraren soinua, basotik entzuten da danborraren soinua. Zaharre badakite, nondik datorren sua, zaharre badakite, nola mugitu lurra. Tasio, Tasio, Bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio. bailalo despacio. Tasio, Tasio, Bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio, bailalo despacio, Tasio, Tasio. bailalo despacio. Tasio, bailalo suave y despacio, bailalo despacio. Yaga chau por el suelo, despacito y suavecito. Bailalo despacio, pisa suave, yuya, yuya, yuya. Bailalo despacio.